Txirri eta Txiribiton. Edo hobeto esan da, gure datoz, Xabi Rotaegi eta Txema Vitoria! Ongi etorri, opa! Txirri, txirri, gero! Eseri lasai gurekin. Xabi eta Txema, ongi etorri gure gaxara. Zer moduz gaudete, ondo? Ondo zaudete? Oso ondo, eserita. Ondo bizizarete? Aldugun ondona. Badez, bada, klaratuko dugu, Mirri ere, edo kasunetan Peter ere ondo dagoela, konbiatu dugula, baina ezin izan duela etorri gaurkoan, horregatik ari ere besarka destu bat bidaliko diogu. Zuek... Beti lanpetuta dago. Beti lanean. Bere txistua gora eta txistua bera eta. Ni japetuta. Boa, txabal! Txibitona gintzeite, buu! Ke fuerte! Baina nik eneukenek izuzea hau txeukezun. Ai, que bien! Ginek izan ilusia, bat izuzen, nik txikitan ama izaten nion, nahi nula izan nahunditan, gizona eta txibito mezela grazia diteko. Gizona eta graziosoa. Bai, bai. Oso txibitona papa da. Dagoeneko, Txirri eta Txiribiton, Xabir eta Txema, utzita daukazue paliaso, ez dakit, lanbide profesionala edo esango dugu. Bost urte badira, ia, erretiratu zinetenetik. Orain, zer moduz bizizarete edo zer egiten duzu edo? Ba, ez errez da gainera atxeden hartu. Eta Txemaren kasuan, berak esan du, lanpetuta baino, janpetuta bizidela, beti jaten. Janpetuta? Eta ala dago gure gizona, bai. Oso, ona hori ere. Begira, terminoa apuntatu ingo dut eta korre ingo nuretzako ere. Janpetuta ibiltzea. Baina, falta motatzen dituzu ezakit, estenatokiak, umeak, paliaso izate hori? Ez, faltan emez, hori gabe bizia alda. Baina politia da horna etorreitu nolako jende pilo ikustea eta ikustez dituztenean txalo egitea eta, bueno, ba, atsegina da, ondo hartzen da. Horreindik ere. Zuek Txirrimirri eta Txiribiton bezala hogeita man urte baino gehiago egin dituzue. Baina, aklaratu behar daukagu ze igual horreindik ere goda bakarri bat ez dakienik, asiran, Xabir, Peter eta kompainia, ez zirela Txirrimirri eta Txiribiton baizik eta kiski, miski eta kaskamelon. Pillo, pillo, zurentzak urra daka. Eta horiek zarete, bueno, besteak beste, Xabir eta Peter. Asi zineten, 1972an. Bai. Eta nolatan, juntatzen dira, hiru lagun, eta esan, venga ba, paliazoak izango gara. Bueno, esan berra dago, 1972an, frankismo barne-barnean murgilduak egunden, eta aurtxoentzat, euskal aurtxoentzat espektakulorik ez zegoen. Beste entzat ere ez gehiegi, baina euskal aurtxoentzat ez. Eta ez zegoen, ez pailaztorik, ez ginolik, ez zinerik, ez telebistarik. Eta gu, saltxero hutsa ginenez, beti izan gera, eta jarraitzen dugu saltxero izan. Hau bat ez ere saltxa asuntotan oso... Bat ez ere saltxa zalea, ez da? Saltxero eta saltxa zalea. Eta bururatu zitzaigun egin behar genuela aurtxoentzat espektakuloren bat. Eta... Bueno, kuadrilla arteko erabaki bat izan zen, pailazoak. Iruditu zitzaigulako, pailazo izatea erreza zela, eta aurrera atera genuen, eta inongo jarraipenik izateko inongo asmori gabe, berrogeita piko urtetan horri biligera batetik biztera. Pasaduzu eia bizi osoa horrekin, ezta? Bai, hogeita ez, hogei urte ez genituen orduan. Hogei urte izan gabe hasi zinoten, eh? Eta zabien zeukal, ia onaino. Tekulako flekillo, onaino. Onaino ez, beheraino, egun dugun belena nuen. Nola aldatzen diren gauza, kamarada. Bizarre, bai. Kabelarri gorriak. Belarriak pintatuak ziren, ez zela inor pentsatu. Bai, margotuak ziren, bai. Pasatzen eten ja, larogeiko amarkadan, kiskimiskitak askamelon izatetik, Txirrimirri, Txiribiton izatera. Orduan, hasi zen zuekin ere Txema. Eta batez ere, zuei bidea undia ezagite eman dizue edo egin dizue, ETV-ek ere, ze etxe honetan hasi zineten. Bai, dudarik gabe. Zer eman dizue telebistak, Txema? Zer bat? Zer eman dizue telebistak? Bueno, tamit. Igenekin ezer. Telebistari buruz, eta pizkanaka... Telebistak ere ez, eh? Tego ez. Pizkanaka, denen artean, ikasi genuen zeuzen, zeuzen telebista, zeuzen mikroat, denetatik. Oso, polita zan egitzen, eta gainera ni matematikoa nahiz, eta irakaslea, eta zan gauza zen, zera du desberdina. Era bat diferentea. Bai, era, pero, dana, ezki, oso kuriosan zan, kursu hasi eran, igual,
aietu ziren klaseak izkazle berria eta kago en la leche. Tu, nire idola zea eta hoin, matematika irakaslea, me kago en. Ja, matematika irakaslea txiribito. Pentsa, egia da. Eta gainera suspenso pilo bakartzen zintuena, gainera. Bai, egia da. Ez hainbeste. Auskalo. Karo, ez que hogeita marrurte baino gehiago zarituta. Nik antak ezagutzen dituzu. Generazio batek baino gehiago ezagutzen zaituztete, eta hori ere agirian geratu da. Garai batean umeekin eta joan, eta orain heldu eta oso heldu direnek ere, badakite, noski, zentzu diren, txirrimirri eta txirribiton. Eta gainera, oso politia da zurine, batek baino gehiago uste duelako zuek sortutako abestiak, abesti herrikoiak direla, betidanik egon direla, Palestina torren eta zapi zuria eta... Ze, zuek egin dituzue, besteak beste, hogeita iru disko. Musika egintzen ere badaukazu ezen agotazioa. Eta guapoa! Ose, hape pasa, eta guapoa! Txiribironek igual ez horren beste kantatuta, baina berak ere bere partea badaukazu. Grabak eta guztietan anegoten zen, eh? Beti txiribiton presente. Diskoi, garei hartako diskoi, txulo, erdiko txuloa txiribironek egiten zen. Txiribironek egindako zuluak. Diskoak... Badazkizu kantak, Julen? Hombre, Karo, eskain beste daude. Paristina, torren artista, eta pintxo, pintxo, eta zapizuria, eta... Aia, kuidau, para, pa, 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 pa. Ikusi eta entzungo ditugu zuen abesti mitikoen eta gozatu. Baina ez negon bat beti ozpinduta, txein da gure leloa. Paristina torren artista bat naiz ni. Paristina torren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut. Baina dut ere. Danborra nik jotzen dut. Ron, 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 ron. Altza Felipe. Trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Xanti, xanti, xanti. Venga, pintxo, pintxo! Gauzat esango izue, txikitan, gure patioan beti jolazte genuen. Goman, bai, saltoka eta betite genuen. Askotan saltotako rika, tortorika, totolika. Bantxo ibiltzen nere badakit, txingozoki, txingozoki. Ona, ona, balio du, goma gabe. Bueno, esan behar dizuek, plazer badala zuek hemen eukitzea. Etxean daudenak segure emozionatuta daudela, baina esan behar dizuet ETV guztia zehola zuek noiz etorri zain, da denak unkitxu gehala zuen bueltakin, ba ez denak desiatzen gunden, bueno, bereziki Jon Garate gure gidoilaria, zehon emozionatuta, baina plazer bat dela, zuek hemen egutitzea berriz, eta benetan... Berriro ere garai bateko laguntzarrak hemen ikusteak niri bintzat poza hundi eman dit. Eta haiek dirudien ez ere bai, danak ongi onartu bai gaituzte. Eskerrik asko guztioi. Gaur dena gaude kontento, eta nik bide batez aprobetsatuko dut esateko, hemen dauzkagula Txema eta Xavier, baina laizter segituan izango ditugula, txirri, mirri eta txiribiton, zuzenean gure kaxa. Gero, aipatu ez dute generazio pio batek ezagutzen zaituz dela, baina bida, nik bosturteko alaba bat daukat, eta YouTube-en zuen bideoak oraindik ere ikusten dira, reprodukzio pila bat dituzte, beraz, eskerrik asko, gaurrengo umeak ere alaitzen jarraitzea gatik, benetan. Eta txapauta gero, eta sentimental jarrita gero, jarraituko dut, ze, bido, nahi artxiboan harakatzea eta pila bat guztatzen zait, bai? Eta zuen irudiak ere, bat opatu nahi izan ditugu, zuen astapenak eta bar, bueno, zuek kiski-miski eta kaskamelon desegintzen dutenen, 1984 urtean, nik urte beteren neukan, orduan sortu zen txirrimirri eta txiribiton, Guatzen zeate, Dondon Kikiliton saioaz? Horaitzen gara, bai. Horaitzen zeate, ze politia gara jaiek ez da? Oso politia. Eta preso dute irudiak ikusteko? Ze... Borra bia, eh? Beldur pixka bat ematen. Venga, lazai, lazai. Animo eta behiratu. Dondon Kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon.
Aitona Marchelón, Amona Marchelón. Pasada bat, duela hogeita mala urte, pentsa. Eta Tortolika ikusi deu, Tortolika han estrenatu zenuten laugarren atalean, izan ere, prestaudete, nola estrenatu zuten ikusteko? Nik nahi ez. Zurine bai, ez da? Nik nintzen ez iztitzen handio. Nola ez ez? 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 Ez, 2001 jaio nintzen. Bai, benga, ba, ala maja. Ikusi, Tortolika estrenuen orako izan zen. Tortolika! Tortolika? Bai. Eta zer da, Tortolika? Aha, bazekiet! Ea! Dortoka txiki bat! Izan ba? Begiak itxi, Mirri eta Txiribiton, eta erakutsiko dizu. Begiak itxi! Guazen erakustera! Kostata baina zabaldu dugu, gure Tortolika! Irekiko ditugu begiak! Ea, Mirri eta Txiribiton, zabaldu begiak, hau data Tortolika! Ezin dut, beratu intentzilek! Eguai! Eta oraindik ere, existitzen da Tortolika, oraindik ere Miramonen da, eta gaur aleinduko gara, ze Zurinek aurkitu du ikusi du non dago mintzat. Aleinduko gara Tortolika jetxi eta Tortolikara arrimatzen, behintzat. Ze ondo. Zue gara izte sentitzen duzue, Txema eta Xavier, irudi hauek eta ikusi. Uff, ja. Urte asko pasadirela. Urte asko pasadirela. Baina, pozen maten du oso garai politiak zirelako, oso garai politiak ziren. Adibidez, ikusi duzu hor, Tortolikaren aurkezpen horretan, musika zuzen-zuzenean zen. Orain dena grabatua da, entzuten ari garena. Orduan, orkestatxo bat genuen, hemen Miramongo, zeran? Markatuko diazu, Xavier, orkestatxo esan duzu. Baina, zuek beti zuen zuzeneko programetan izan dituzue musikari batzuk, baina benetan, hemen inguruko onenak. Dudarik ez. Segurako musika orkesta izan duzu. Bai. Gehienetan, orduan lau musikari besterik ez ziren, nahikoa, hasi ginen erako, baina geroztik ere izan ditugu oso talde oso onak izan ditugu, oso onak. Ez ditut izenak aipatuko, baten bat aztuko zaidalako, baina hasiera-hasieratik lau musikari, eta zuzenean horri garrantzia handia eman izan diogu beti musikari. Eta kiosko horretan lazeltzen dira, eta antzer duen bai, gure taldearen parteide bai. Baina azkeneko bideotxo bat geratzen zaigu ikusteko, agur esan zenioten garaia itakoa, hartakoa, mila, zesaten nahi naiz, 2013koa duela 5 urte izan zen, zuen agurra, eta gogoratu nahi dugu ikuskizon ura, igorren izan zenekoa, behira. Bika eskaj horiek azarratu egin dira, eta horiek azarratzen direnean dena aldrebes ateratzen da. Eta lastima da, baina hemen zailan gaude gure azken agurra eskaintzen, eta zuek zerbait egiten ez baduzue, dena aldrebes aterako da. Kontxo! Lasai! Gora Txirri! Eta gora Mirri eta Txiribiton! Aizu ez zailatarrak, hemen atzean inorrere ez dago. Kontxo! Txirri! Zer! Txiribiton, baina non arraio sartu zarete? Agur esan zenieten bai, Txirri, Mirri eta Txiribiton izateari. Horrendik ere arnasa sakon hartzen dut txemak. Uf, zegiten zarete, emozionatu zuen agurra. Pizkatu bai. Uki garria da bai. Bueno, balio izan dezala, zuek unkitzeko eta zuek emozionatzeko, besterik ez bada ere, gaur nire Aliasek egindako artxibo lanak. Alias, eskerrik asko, agon pasa! Ondo segin! Agur!